que de fada. Va, hondo, Echanis, bien, sin miedo al éxito. Tibera, vuelta tu tira, amasas piurte taguero. Hemen akau, Epai Maia, Kalene Zulaika, Inati Olaskoaga eta Iban Gontan. Estia, hauek esti iritxo nioz, mua hona zan. Eskerrik asko, partai guztiai, ba, hauei eskerrik asko erdila, porque etxu kaiatu. Ondo ekipo, saiatu zazte. Bigarren premiua, jende hau asko saiatuek. Baina asko saiatuek, Lorentxo horrik usteat, baina izko baldi gai zerretan zio mutila, eh? Zenbat kurpiekin aiatu zate. Baina, bai. Tenian uste nipa, hostia. Anon artian azbatuko altzu ezein dari da, hostia, jakiten. Beraino aiatu behan, gontiura bakarra ala erdik kondizionetan aiatu dana. Baina, bai. Naiko txukuna india asuntua hor burprokin jetxitu eta hostia pareki edo asun punto bakarra eukien ekipo izan de, porque bueno, neskabaz txeka, eh? Asi que, ebi, txalo bat batez izuen, lotza etortzia! Onda, onda, onda. Zorionak, naiko hona indizuen, burra burtian soldadura kusikatu beto inparitzu zuen.